musika reproduktorea, edo bideo, edo telebizio, gari tratatzen dute. Piztuta uzten dut, edo zaizer, edo. Uste horren epizkate egin behar dara. No hay que zirentones un poco. Gero, urreko gara uste tomatu dizuela horreko gunean. Hau, baita ere, honek segiztuko dizizue arazo mordoska bat. Nik etxen horrela dago jarrita. Semea gutza gure kontua daukagu. Eta ja semea, izan beruko kolako ze dizien, zuen ez duzuen datuak sekretuak eduki, Eta ez da konturatzen dela, uste da zidala konturatzen. Horrekoan joku bat instalatu nahi zuen internetik jetxituna eta ez zion instalatzen dut. Eta garritzen duzu bat esan zona, no tienes permisos de administrador para instalar algo así. Eta zona, ni zergatik ez dut instalatu, bai? Ez dut instalatu eta ez da ez desinstalatu. Orduan, adibidez, Windows erabiltzen bat ez dute, jote bale mazate panel de control barruan dago, usuarios y contraseña. Ez dakit nola gai da, ikonito bat hola erabiltzaile batzu dozena. Hor barruan sartu, eta sorte bat berria oso erresa da. Errear nuevo usuario jartzen zute, eta erabaki bat zute izan bat, eta paseitz bat. Jarri zute zue paseitza. Eta sartu da diazto jarri zute paseitza egin. Egonen batean sartu barra baldin badezu kontu horretak horre presiona, batzu paseitza dio jarrita. Eta ikuste baldin badezu, egonen batean, zerbaitagatik ez duela egin, esan zaiona, edo ditio orduak errespetatu, edo segurtasun kontuetan natura galabakin izkokatu do, aldatzen dizu paseitza eta egin zen. Zer todo cabrón eso da, la sartén por el mundo. Horrekan, dituziten lagun batek bere ordenadeko argazkiak iaia, etxez dut desarratu dizizizkila. Da zuzkan, unean txiki-txikia zireneko argazki guzti. Antes, cuando sacaban 4 fotos y había 3 papel, horretaz zen kajoian eta. Baina gara kontatu egun, volumenarekin, jokaltzea denak, era un trauma impresionante. Eta joan nintzen, zorginan talduta